Berrogeta sortzigarren orrialdean daukagu ariketa hau. Hau da, lehenengo ariketa logaritmoekin hasteko. Ariketa honetan, edo ariketa hau, egiten da logaritmoaren definizioa erabiliz. Bale? Eta, printzipioz, egin behar duguna da, geuk topa zein dan logaritmoa. Erabiliz, logaritmoa dela berretzailea. Bale? Pare bat adibidekin egingo dugu uste dute urratuko zuela zelan doa. Haren kasuan daukagu logaritmo bi oinarrean 1024. Zein da? Biren berretzailea emoteko 1024. Hau da, bi ber zenbat egin behar dugu hau emoteko. Hau da galdera. N zenbadan. Zeingo dugu? Ba, 1024 deskomposatu. Jakin ezkero zenbadan ipintzen duzu edo bestela, inolako lotza barik, bai, egin, deskomposatu. Bale? Jakin da, danak izango direla biak. Ze bestela ezin da buruz kalkulatu, horren kalkulatu. Bale? Orduan, beldur barik, jakingo duzu, jongo dala ondo. Bale? Orduan, da, bi berzen bada, bat, bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, behatzi, amar. Beraz, amen. Zein da logaritmoa? Amar, zehetxik. Bi berra amar, 1024 dalako. Bai? Batutan, prozesua ez da izaten hain erresa edo beste bide batetik jo behar dugu. Adibidez. Logaritmo 0,00 bat. Bueno, hasi eran, batzuk pentsako duzu, hemen faltaten zaiola idaztea oinarria. Bueno, gogoratu, sarri matematiketan, ba, zenbaki konkretu batzuekin, ba, parte hartzen dutenean, eraiketa konkretu baten edo, zenbaki hori ez da ipintzen dabez. Gogoratzeko, adibidez. Errokarratu, 8, zein da errotzailea? Errotzailea da 2. Baina ez dugu ipintzen bi. Beraz, ez dagoenean, badakigu bi dala. Ba, logaritmon artean, ez dagoenean hemen oinarria, amarra dala, badakigu. Beraz, hau da, logaritmo amartarra. Vale? Gero dago beste logaritmo mota bat, kasu honetan, harik edoten ez dan agertzen, eta da, logaritmo nepertarra. LN idazten da, da, neperrek asmatu zituelako logaritmoak eta bere izena ipini zion eta LN aberazten da. Eta hau da, logaritmo e oinarria. E zenbakia da piren antzeko beste zenbaki bat, hau da, letra baten bitartez aberazten da zenbaki bat. Zenbaki hori da, 2,6, eta, bueno, infinita zinfara partar. Eta, ba, nondik urteten da, edo zelan kalkulatzen da, hori, bueno, kursuan zehar, ziurazki ala izango duzu ikusi, edo, bestela, bigarren mailan edo beste momentuetan agertuko zaizue, vale? Lehen sinistu dela zenbaki bat eta orrun oinarria zenbaki hori danean idatziko dugu LN. Logaritmo nepertarra. Kasu honetan adibidetan ez dago. Eta ez dagoenean zenbakirik, ba 10 dela oinarria. Bueno, ba orduan helburua zein da? Kalkulatzea 10 berzen bat egin behar dugu 0,00 bat emoteko. Orrun zeitzen dugu 0,00 bat saiatu ba garatzen edo deskomposatzen ez ze ezin duguin zati bi egiten basik eta zifra martarrak desagertarazi eta zatik iran idatzi adibidez, bai? Orduan 0,00 bat da bat zati mila, bai? Mila amar berri da, ez? Bale? Karo, nik bat zati amar berri du zen aldot idatzi berredura bakar batekin? Ba, amar ber minus iru. Bale? Horren, minus iru da 0,00 bataren logaritmo amartarra. Bai? Kontutu ez di? Bale. Besteak. Eskate, harinago egiten dugun. Zeren kasuan?
basati irurogeta lau, da basati biber zei, lehen deskomposaketan zeigarren postuan zegoen irurogeta lau, beraz da biber minus zei. Beraz, logaritmo zein da? Minus zei. Ze, biber minus zei bat zati irurogeta lau da. Deren kasuan, ikusten duzunez, oinarrian alde izan edozein zenbaki, positibo eta desberdin bat dana, hori beti. Eta logaritmo barruan, edo bakarrik dauke logaritmo bat zenbaki positiboek. 0 eta negatiboek ez dauke logaritmorik, ez dauke zentzurik. Orduan, erro hiru berzen bat egin behar du, hiru moteko? Ba, bi, zetxik. Erro hiru berbi, hiru delako. Vale? Bestea, hiru berzen bat egin behar dugu erro hiru moteko? Ba, erro hiru da hiru ber bat biren. Beraz, berretzailea bat biren. Vale? Urrengoa, bi berzen bat egin behar dugu erro sortzi moteko. Bueno, erro sortzi, bai, da, erro bi berriru. Hau da, bi ber, zatik ieran idatzita, iru biren. Teo, berretzailea, iru biren da. Vale? Orain, bat biren, urrengoa, bat biren berzen bat egin behar dugu, emaitza bi zati erro bi izateko. Ufa! Bueno, ba bi zati erro bi izateko. Hau da, biber bat, zati biber bat biren. Hau da, biber bat biren. Bale? Biber bat biren bada, bat biren ber minus bat biren izan behar da. Hemen igual pizkat alrebe egiten badugu, a ber, berretzaile negatibo danean zatiki bat, positibo bihurtzen dugu berretzailea, buelta emonez zatikiari, ez? Orduan, nahi badin badugu berrekizun aparkatu izatia zatikia, ba, biari basati biren ipintzeko egiten duguna da berretzaileari minus ipini, minus bat biren. Beraz, hemen emaitza minus bat biren izango da. Bai? Ziur? Bale. Eta amaitzeko, zenbat da piren berretzailea emaitza bat izateko? Ba, gogoratu. Propietaten artean, ez dakit lehenengoa edo bigar, ez, bigarna edo hirugarna dan, bataren logaritmoa, edo zein oinarriko logaritmoa, beti dala 0. Zergaitik, edo zein zenbaki ber 0, bat alako.